Lagunak eta hemen gaude portalatarian. Beste behin ere... Barkatu, Fontxo, baina hori ez da gure izena. Hori ez da izen egokia. Auzo portala. Auzo portala, nik soportatu behar dudana. Auzo portala edo auzo portala? Bueno, hori entzulearen iritzitan utziko dugu. Kaixo guztioi, hementxe gaude. 3 lagun gara, energiarekin, kafearekin, prestakuntza barik. Bueno, lagun. Bueno, nik maite zaituztet egia esan da. Eta nondik, Bilboko Matxerriko zonalde honetatik. Hori da, Aintzinako Begoñako Errepublikatik. Nik ez dakiz ere Eta Artxanda eta Pikota mendiren mendi magaletik. Hemen gauza serio askori buruz hitz egingo dugu, baina seriotasun gutxirekin. Hori da, bueno, jakinduria, esperientziak eta agian haurtzaroko traumaren bat konpartitzera baita ere. Ni, badagizue, ondo pasatzera nator. Eta garrardu batzuk edatera ere. Bai, pues ni ez, Nork esango luke. 3 pertsona, 3 garun, teorian. Teorian. Eta atal nagusiak aurkeztuko dizkizuegu gaur. Zer ote dakargu? Pues antxa norbaitek musika, aurren musika tal hori da, bat aztertuko du. nagusiak ez, nik esango nuke aurrentzako. Aurrentzako? Nere kasuan bai. Bai, gero ere senyora gomendioak izango ditugu gure kuka lagunaren eskutik. Auzoko komertzianteren bati elkarrizketa. Izan ere, kontutan izan hemen Uribarri, Castaños, Matiko eta Zurbarango auzokidentzako zuzenduriko podcasta dela. Bueno, hemen eginda, baina Bilbo eta Euskal Herri osorako, ez? Bueno, baina gora 58.007. Hori da, bigarren eta barrutia. hor daukagu bueltaka korrespontzala komertzianteekin hitz egiten, eta haien ideiak eta pasarteak zukutuz. Beraz, aurrera goaz gure auzo portalarekin. Auzo portala! Auzo portala! Bueno, Unai, eta gaurkoan zer ekarriko diguzu? Bueno, aurrentzako abesti bat ekartzen dizuet. Aurrentzako abesti baten analisia. Zerbitzen zaizuen, dakizuen ez duela urte bat, eta erdi, aur bat izan nuen, ni berez ez parte hartu nuen pixka bat, eta kontua da, perrari, marrazki bizimenak eta batez be, Pirritx, Porrotx eta Marimototxen bideoak jartzen hasi dizkegula. Nola ez? Bai, hori da gure egunerokotasuna, ados? Sekta horretan, sartu egin gara, ados? Karo, horren bideotan sartzen bazara, kontutan hartu behar duzu, bideogintzan baldin bazauz, ezin dituzu, aspektu teknikoak epaitu, termino teknikoetan, erdipurdikoak dira, baina, bestalde, milioika bisitak dituzten bideoak dira, efektiboak dira, aldi berean. Bideo horien artean egun baten, Peru krokodriloa, gero kokodriloa esaten dute, baina Peru krokodriloa izeneko bideo abesti bat atera zitzaigula, era random batean. Kantu kolore da kanala, eta jada portadan, azaltzen zaigu, Andreño bat ateratzen da, badakizu YouTubeek egiten dituen azal random hauek, portada random hauetan, ateratzen da, ostras, erdi lotxatuta, baina ata uziz ere esan genuen, venga, klik egingo dugu eta aragoaz. Nire aurrari, por cierto, pilo bat gustatzen zaion, kanta da hau. Zaila da podcast baten, irudi baten analisia egitea. Horrexegatik abestia jarriko dugu, eta nire aurrari, benetan ninotxuet, era bat txunditzen zaion, bideo eta abestia aztertuko dugu. 6 irakasle, eta 20 bat aur, zoom digital, pilo bat, kamera mugimendu arraroak, animalia gain jarrita, protagonista, lehen eipatutako pertsona hau, eta letra horrela hasten da, Peru krokodriloa, aurrera doa, Elefante Martin, aurrera kadabil, jar dezagun, York. Hor gaude. 3, 2, 1, araguaz. Peru krokodriloa, aurrera doa, Elefante Martin, atzera kadabil, mokoio. Eten hor, mesedez, ez dakit ondo entzun duzuen, baina oio bat aipatzen dute. Nik ez dakit zerren eraginez, baina nik urkullu gure oioa entzuten dut hor.
Bai? Non egongo da. Urkullu non egongo da, Hasierako enpresa. Goian bego ez dut uste. Ez? Bueno, urkullu gure bila une oro. Ez dakit, antza mukullu edo mukullo gure bila esaten dute, baina nik une oro urkullu gure bila, ez dakit, maumu bat izango balitz, hortik agertzen da, bale? Une oro, bale? Abestia aparte bideoa ikusteko da, Hoien artean, bueno, agertzen dira marraskiak gain jartzen dizkiete, aurrei, spinning monitoreak diruditen andereño eta maizu hauen inguruan bi teoria dauzkat, bale? Alde batetik, danok elkarrekin ligatu nahi dutela. Bideoklipa ligatzeko egin dute eta popatik hartzera aurre. Venga, ba. Eta, bestalde, bigarren, frankotiratzaile batako zuaitz baten gainean beraiek dantzara behartzen. Ados? Bai. Kontua da, benetan, niretzat, ja amets gaizto bat dela, eta niko izero gozaltzen nagoen bitartean, hau ikusten eta entzuten dudala. Eta entzuten, abestia hobeto ikertu egin dut, grabatu egin dut, eta aldrebes jartzea erabaki dut. Eta pentsatzen nuen, satanikoa geratu zela, pentsatzen nuen, hori erabat rollo satanista bat. Beatlesen abestiak bezala. Edo rollo eldia, abestia hori katuluren dinilua, aldrebes, bai, rollo bat, aurrakilko ditugu, Gora utzilo egiten gora urdai baiko Guggenheimo, gora horrelako gauza bat. Baina ez, beitu, abesti oso exotikoa, animatua eta polita atera da. Horra doa, kantu kolore kanalaren urkullu gure joa abestia aldrebes. Juan Luis Guerra edo Tanxungueiras, ez da? Tanxungueiras. Kumbia bat, edo? Kumbiatxo bat. Oso itxaskorra da. Oia, eta nik uste dut beraiek hau atera nahi zutela, eta zitzaien atera, bale? Entzun duzu eze polita, zein esotikoa den. Nik, orduan, pentsatu aurrari, soeli, hau jartzea aldrebes. Hemendik aurrera. Hemendik aurrera, aurrentzako abestiak, aldrebes jartzea. Aldrebes jartzea. Eta urkullu gure oioa izan ordez, agian otegi gure oioa. Batean agertu daiteke, bai, ezagit. Nor den oioa, urrengoan nor izango da oioa. Agian ni, agian zu, agian berdin dit. Pues analisi bikaina, una ez nuen pentsatuko hainbesteko mamia zeukanik abesti hauek. Ventilado. Karagarria. Bueno, kristona izan da, eskerrik asko unai, ekarri diguzun analisi potentea honengatik. Bueno, eskerrik asko zuei, hemen hitz egiten usteatik. Bai, ez da. Eta orain tartea utziko diogu gure iragarkiei. Aralar ileapaindegia. Akabo mozketa borroka, hemen flekilloa utziko dizugu. Aralar ileapaindegia. Izan zaitez abertzale, flekilloarekin ere. Aralar ileapaindegia. Aralar ileapaindegia. Aralar. Barkatuko diazue, baina nik aldegin behar dut komunera segundutxu batean. Bale. Baina, zer da? Txar, eman gorentzia kukari baldin baina. Zen podcast bat edo zioz. Ez dakit. Baina, eguraldi bikaina geratu da, ez da? Bai, hortik lainoak datoz, baina, bai, espero dut behintzate euria ondo eskibatzea. Aiba! Kontxo, kuka, hemen zaude! Baina zer etorri zara, ilapaindegitik, aralaren apaindegitik, ala? Bueno, zerbait ekarriko du kukak, ez da? Pues baietz, bere gomendioren bat, beti dago hor saltzan eta... Noski baietz, maitiak, gaur nire atala orkestera nator. Senyora gomendioak. Bai, hori senyora gomendio batzuk botako dizkizuet gaurkoan, bai? Eta zer da senyora izatea, Esan. Zelako galdera, pitxin. Bueno, senyora izatea, eta hau nire iritzi partikularra da, izateko modu asko daude, bai? Senyora beste modu. Adibidez, niretzako senyora betaurrekoak janzten dituzunean, bizitza aldatzen zaizu. Gauzatxo bat, Jork, balduzu musika epikoren bat hemen jartzeko? Jork. Bai? Aia. Jarri lanean ba.
gustatzen zait, ederto. Etxu, baina beta horrekoiek zenbat diotriareko zara. Aparkatu isilik, nire denbora da. Alduntze prozesu bat da, senyora izatea. Kampo errepresioaz kontziente zarela eta paso egiten duzula, esango nuke. Edo batzuetan kontzientzia galtzen duzula baita ere. Zure nahiak eta ekintzak lerrokatu egiten dira. Osea, parte nobletatik ateratzen zaizuna egiten duzu. Nire kasuan ateratzen zaidana. A ber, kuka. Hemen saio hau umeek ere entzun behar dute, baina ze demontre izan da hori. Osea, sentitzen dut, senyore izatea zentsurarik gabe eta errurik gabe ibiltzea da. Bueno, baina ezin zara ona etorri eta gure Nire naiz autozentzuratuko. Beraz, Dios. pima darikatu hori, nire ataletik kanpo uzten ez baduzue, niri purma saiedera hauek, bilimbolon joango dira hemendik kanpora. Ondo ulertu duzue, kariño, amante politxek, lastana pitxinez? Zera gozoa gu pikutara bidaltzeko. Ba, noski, a ber, beti bihotzetik, maitasunetik. Batez ere automaitasunetik. Ba, eskerrak maitasunetik. A ber, nik ez baditut muga jartzen, nor jarriko ditu, kariñoz. Egia da, bai. Bueno, esaten izuena. Ni senyora bat naiz eta arronago. Eta izan argi. Ongi dakit, zer nahi dudan eta zer ez. Zerk egiten didan hon eta zerk ez, bai? Zuek argi alduzue eta kontsekuentzeak alzarete? Ongi sentiarazten zaituzten gauzak egin? Bueno, esan daiteke bastakit beldur naiz. Beitu, asko posten naiz, nik oso argi dut. Horietako gauza bat hau da. Ongi egiten didan gauza bat, desdiogenesa da. Desdiogenes? Bai, nik asmatutako termino bada. Saldu hori, mesedez. Bai. Seguru nago armairuko gauzak ateratzeak, hoiek ordenatzeko, behar ez ditugunak alde batera guzteak eta ongi egiten dizuela, ezta? Bai, esan daiteke. Adibidez, guk hartu ditzakegu armairuko gauzak, atera eta garbiketa bat egin, ezta? Gauzak pilatzeko ohitura izaten dugu askotan, apego afektiboa dela eta, ezta? Imaginatu, gauzak pilatzen baldin baditugu, imaginatu lagunekin edo pertsonekin zer gertatzen den. Orduan lagun batzuk kooperako edukinontzi botako zenituzke, ez? A ber. Bueno, batzuk agian bai. Agian ez dirain lagunak. Esan nahi dizuena da. Armairuak toki finitoa dauka, ezta? Ezin ditugu sartu hor, adibidez, neguko, udako, udaberriko, gauza pila bat, eta ez dakit nera beginenekoak, ez da? Bueno, nire haukan arropa guztiak abitzen da den armairu berean, ez Ba, dakit oso zenbat... ondo pitxin, ez dugu askoz gehiagorik behar. Zergatik gertatzen da? Armairuan galtzerdi zulodunak jartzen ditugula, batzutan, ez da? Eta gertatzen da? Gertatzen zaizue galtzerdi horiekin pitxinez? Pues bakarrik geratzen dira, erpin batean hori izkinean, bera, haiek bakarrik izajoak. Ez galtzerdia bakarrik, aiunboak ere, Bai, galtzerdiekin gertatzen dena da adibidez, zauria egiten dutela. Galtzerdi horiek ez dira funtzionalak. Zer egin behar dugu galtzerdi horiekin? Bota berrerabili egin nahi duzuena, baina ez dira honetan jartzeko. Tomate zukua. Hori da. Berdina, zuk esan duzu galtzontzioekin, ez dakit zer den, zakila daukazuen pertsonak erabiltzen duzuena, baina guk agian ez da zakila. Kuleroekin zer gertatzen da. Adibidez, ez? Alua daukagun, pertsonek kuleroak erabiltzen ditugu edo ez. Nire gomendioa da, mesedez, senyora gomendioa entzun, betiko toizkoak. Bai, kariñoz, betiko toizkoak. Gutxeago marruskatzeko. Kotoizkoak, ez otoizkoak. Ez otoi. Bueno, nahi duenak otoi egin dezala. Baina salarekin zer pasatzen da. Ni otoi egiten ari. A ber, kontua da, gaur egun asko entzuten da skincare eta olako gauzak, ez da? Ez jantzita, baina ez era, tipo rapatuak eta ez? Ez skincare. Vale. Skincare, ingelesez esan nahi du, azalaren zaintza. Ez da, krematxoak eta aurpegian eta olakoak, ez da? Bai, hori entzuna daukazue. Baina gutxi entzuten da, bai, aluker edo txotxokerren inguruan. Ostras. Bai, aluaren zaintza. Beti botatzen ditugu 1000 produkto, ez? Kesi marakujazko ez dakitze, kesi ez dakitzen bat, kesi hidratatzeko. A ber, egia da, adin batekin, jada, bai, aluak hidratazioa behar duela. Hori, esan behar da, bai? Baina ez produktu kimiko mingarriak. Aluak esan du? Bai, aluak. Ez berak esan du, osea... Bai, joder. Senyora gomendioa. Ez alua laenak. Bueno, izan ere, hori ere beste gomendiotxo bat da. Gomendioa da, aldenean kulerorik gabe hobe. Bai? Eta ez bota gelik hor. Urarekin nahikoa.
arnaz hartu dezala. Etxera iritsi, kendu zapatillak eta kendu kuleroa. Osa, txapla bat egin eta nahiko... Errekan egiten zuten bezala, aintzinan, ez da? Hori da. Plasta, txap. Hori da. Txapla. Hori da. Hau da, bota kulero hoiek, kulero zulatuak, ez badu bere funtzioa betetzen bota behar da. Eta bestela, erabili ditzakegu agian trapu bezala, kristalak garbitzeko trapu bezala. Edo kafea egiteko, ez da filtratzen. Hori da, iragazi moduan, Bai, zapor extra bat, emoteko. Gogorarazi Edo zuen artelan bezala. Kafea hartzera. Bueno, esan nahi nuena da, desdiogenes egin behar dugu. Bai, kuleroekin, galtzerdiekin, eta min egiten diguten pertsonekin ere. Ikusi zer daukazuen zuen inguruan, eta baliogarriak etzaizkizuen pertsonak. Eta maitasun minimo, baina ez askorin daukazuen pertsonak alboratu. Eta asko ere hobeto sentituko zarete. Gabitu, hori interesgarria da, ez? Bai, aplikatuko dut nire bizitza. Zergatik gastatu energia min egiten diguten pertsonekin, ez da? Oiek dira nire gaurko gomendioak. Eta agurtzeko, Ondo. esan nahi dizuet, bueno, auzoko senyorak agurtu nahi ditut. Lagun minak eta beste danak baita ere, bai? Senyora direla dakitenak eta ez dakitenak. Senyora izan zaitezke eta ez jakin. Bueno, ez dakit hori agian urrengo atalerako utziko dugu. Jakin minez utxe gaitu zuen. Eta gomendio laburra, izan senyora eta sorora. Agur, pitxinez! Agur, señora Gomendio! Bueno, agur! Hori. Bueno, pues potente etorri da gaur juka, ez? Hau beti hortz geratu. Zur eta lur. Sor eta lor. Hau bete hortz. Aiba. Eta nor dator komunetik? Aiba, Eukeneia, por fin, baina ze egon zara egiten hainbeste denbora. Eukene, non arraio egon zara. Bagia esan, bueno, sartu zaita purtsu bat, olbaran momentua. Inoz edakizun hor sartu altzaizen. Ez da iritsiko ka horrein dikala? Nik ez dute zer somatu. Guiño. Doble guiño. Bueno, ez dakit. Bueno, eta orain, iragarkiren bat, ez da? Aurrera! Nahi alduzu feministo izan? Zurikeri Akademian aliatuaren aba titulua atera ezazu. Azaroaren 25 eta martxoaren 8 lehen lerroan egon zaitez. Zurikeri Akademia. Indarkeria patriarkala zure azalean bizitzen duzula aldarrikatu. Zurikeri Akademia. Feministo listoen pandemia. Itxordu hartuko dut. Ni banoa ere! Zubazoaz? Bai noski? Aragoaz! Instituzioek patrozinatuta. Bueno, eta oraingoan, gure korrespontxal berezia, ez? Eta misteriotsua, auzoko komertziante baten gana joan da, ezta? Bai? Bai? Elkarrizketa bat daukagula esan didate orain pinganillotik. Hori da. Ezagutegia den. Pues sarrera emango dio, orduan ez? Horixe. Venga, elkarrizketa. Kalera atera gara eta Panerako plazara etorri gara Sergiorekin hitz egitera, Sergioren komertzioa edo denda Bizkaia fotokopistegia badugu eta berarekin elkartu gara solasaldi bat egiteko. Zer modu, Sergio? Ondo. Pues bueno, hasiko gara galdera simple eta erraz batekin, noiz eta nola okurritu zitzaizun fotokopia denda bat irekitzea? Joder, orain dela 33 urte. Eta, pues, garatzen naiz ez dakit, zergatik. Ez dakit. Bueno, Gertu zen eta kitxo. idei zoro baten ostean, Sergiok ireki egin zuen denda, eta hemen elkartu gara bere fotokopia makina eta tresna ezberdinekin hainbat dituela, eta gaur egun ere paketeria rezepzioa eta entrega egiten du. Orduan, pues bueno, nahiko lana dauka, baldakizu gizarteari ezinbesteko zerbitzua eskaintzen diozula? Bai, bueno, jendeak behar du fotokopiak egin, edo pakete bat bidali, kuaderno bat edo, ez dakit, denetatik egiten ditut, bai. Eta harrigarria da nola jende guztia ateratzen den irrifar batekin denda honetatik. Uste duzu inprimagailuak presarekin zaudenean nabaritu dezaketela, astirogo joateko edo matxuratzeko? Ba, hori beti, por Murphy. Aputzen da makina, edo ataskatzen ez daki, hori normala da. Osa, usaintzen dute, ez? Noi daukazu prisa apurtzeko, ez? Bai. Oso, ona. Inoiz zure buruaren fotokopia bat egin duzu zure ordez lan egin desan zuk atxedena hartu alizateko? Ba, makina batxutan pida propia, bai hori dut.
Egiten duela nahi duena, Bai, ez? hori da, Zuk egiten agindu bat emon eta... beste gauza bat egiten du, bai. Bueno, eta nortasun handia daukate, ez? Bai. Osea, ezin dituzu, porque lehen entzun zaitut sartu nahi zenean, hitz egiten makinekin. Bai. Bai, ez? Bai, Osea, bai. ja, tratatzen dituzu maskotak izango balitza bezala, ez? Osea, jateko moten diozu edo zenolako lastanak eta zainketak behar dituzte. Gauza hona ez diot esaten, Dena irainak eta aserreak, osea, fokalizatzen duzu zure aserrea haiekin, ez? Bai, normalki. Oso ona. Galdetu behar nizun kolorengatik. Zein da gehien gorrotatzen duzun kolorea? Magenta. Magenta beti, Bai, beti, ez? Beti magenta. Madre mia. Zein da fotokopiatzeko eskatu dizuten dokumentorik arraroena? Jode, dokumento arraro. Egin fotokopia kolorez, eta senyora, zuri betxa da argazkia. Bai, baina ni nahi dut kolorez, zinezkoa da, senyora. Zuri beltza dago eta orduan Saie sartzen buruan, ez? Bai. Oso ona. Hainbeste urte hemen fotokopia dendan, anekdotarik izango duzu, ez? Bueno, bata da egun bat sartu zen eper bat. Eper bat? Bai, eper bat, bai. Uri egiten eta sartu zen eta saiatu zen kanporatzen momento guztiak kristaleren kontra. Eta orduan lagun bat eta biok, ardapatu genuen, txamarra bat, botako genuen parkatu eta rapatu genuen perra. Eta ze izango zan, norbaiten etxeko gabonetako afaria eskapatu zitzaiela? Ez dakigu, nore, zeinen mailaren gainean amaituko zan, hori ez dakigu. Sergio, eta ze pelikula edo serie ikusi duzu azkenengo boladan gomendatuko zeniokea gure publikoari? Asteotan ikusi dut Netflixen Animal, Luis Aera eta, primeran, farre asko, bai. Zer da, humorezkoa? Bai. Humor gallego, baina de partirte, bai, penetan, super recomendable. Bai, super recomendable. Spoilerra egin gabe, zertaz doa pizka bat horrela lau ikutu? Estena Galizian eginda dago pelikula edo serie, eta Luis Aera, ez daki zein den bere izena, fisioian, baina dera da veterinario rural. Albaitaria, ez? Albaitaria, bai. Eta hasi da lan egiten denda batetan de maskotas, bai. Eta mundos distintos. Bai, ez? Eta bi munduen arteko talka, ez? Bueno. Te partes, bai. Pues hor daukazu Sergioren gomendia Animal saia. Sergio, eta zertan pasatzen duzuzuke zure denbora librea hemen fotokopia dendan ez zaudenean? Bueno, ni hokei patinez entrenatzaile naiz, eta hor bizitzen naiz, etxurdinagan, polikiroldegian. Ze taldearen entrenatzailea da, Sergio? Santutxu hokei taldea. Haupa, oso ona, ez fama eta ospea dauka, ez? Bueno, bai. Eta amaitzeko elkarrizketa hau txiste bat ekarriko dizut, inprimagailuen mundutik, zure mundua. Zer esaten dio inprimagailu batek besteari? Hori zurea da, edo nire impresioa da. Oso txarra, badakit. Bueno, Sergio, eta elkarrizketa zoragarri hau amaitzeko, zer mesua elearazten diozu gure publiko zoragarriari? Zoriontxoa izan. Eskerrik asko. Bueno, eta hemendik konexioa berriro estudioetara berbidaltzen dugu. Hemen Sergio Bizkaia fotokopia dendatik, Panera plazatik. Eskerrik asko. Bueno, eta orain zerago? Baukau zerbait? Sorpresa izan. Edukiren bat? Bueno, ez badaukagu edukirik, kuña bat sartuko dugu eta listo. Bai? Venga, iragarkiak. Konstruktoras Botxito, non zuretxea, angure hotela. Botxito. Auzo europearren bila. Konstruktoras Botxito. Botxito. Geratu eta prestatu zure sakela. Konstruktoras Botxito. También se imprimen esquelas. Bueno, eta hau izan dugu gure lehenengo podcasta, entrenamendua, pretemporada... Bai, beroketa ere. Beroketa. Eta aurkezpena. Espero dugu gustatu izana, gu gustora ibili gara, eta Euskara taldeari, Mauka Euskara taldeari, 1000 esker ematea. Bai, noski, bere euritakoaren azpian jaiotako podcasta dugu hau, eta hemengo atalak eta gure txisteak zorrosten joango gara. Venga, kuñatxo bat Maukarako. 1, 2, 3, 4. Mauka Euskaraz barra.
euskaraz barra. Bueno, eta gogoratu hemen, 3 soro bildu garela, komandantzian York teknikari gisa dugula. Hori da, York, espaziontzia gidatzen. Eta besarka handi bat, auzokide eta ez auzokide guztiei. Hori da, eta pakea munduarentzako, ez da? Sergiok esaten du zuen moduan? Bueno, batzuentzat, ez. Ez gara hain Baina maitagarriak bakea behintzat izango. guretzat eta gure inguruarentzat. Bedenkatuak.